Zazpi herria zuzaile joan den igandean Aizarna Zabalen eta hauei aurka egiteko prest, lau harri 125 kiloko zilindroa eta kuadroa, 112 kilo erdiko kuboa eta 100 kiloko bola. Xavier Igoak 76 altxaldi lortu zituen 3 minutuko lau kintzetan. Josetxo Urrutiak 81 altxaldi osatu zituen, asko sufritu zuen eta helburua beteta itzuli zen Leitzara. Unai Bertiz gero eta hobeto ari da 84 jasoaldi lortu zituen, 25 kuadroari, 23 zilindroari, 14 kuboari eta 20 bolari. Hortxe duzue. Zilindro berriarekin. Borrokan. Kostatako altxaldiren bat izan zen, baina ia denak balekoak. Eta ia diot bolarekin azkenengo ahaleginean berdintzerik izan ez zuelako. Oso borroka gogorra eta estua eskaini zuten Odei 75 eta Jesus Mari 75. Osabak 26 altxaldi eman zizkion kuadroari, Ilobak bestean beste. Osabak 28 zilindroari, bat gutxiago Ilobak. Kuboarekin ordea, Gazteak 21 eta Osabak 19 eta bolarekin 25. Beraz, altxaldi bakar baten aldearekin, estreinekoz aurretik Odei 75 Iloba, baina egia esan biek egin zuten oso lan ona eta biek jaso zituzten merezitako txalo zaparradak. Horrelako lehiak politak dira, batipat kanpoko entzat. Bai, ni zait hona da, no ezta, baina nik aukera nahi nuen kanpoko bat izatea, ezta, lehian jaurteko, etxekoakin beti, Osaba Ilobak eta alkarri minikan besta nahi mara izaten, hemen aldarak irazi nahi izateu, baina kanpokoak egin ikusten nahi dela hola bitxia, etxekoak egin. Alperrek esango dute, saiatu ez zirenik, ikusi bestela, Odeik nola bukatu zuen, ondoan zuen, beti bezala Jesus Mari laguntzeko. Joseba Ostolazak beti bezala lan handia egin zuen. Guztira 106 aldiz berdindu zituen harriak Bizkarrean, 29 altxaldi kuadroarekin, 30 zilindroarekin, 20 kuboarekin eta 27 eman zizkion bolari. 12.325 kilo guztira, berarentzat izan zen bigarren postua. Eta adi-adi, ikusleak eta adituak Aimar Irigoieni. Orain arteko markarik hoberena berea, 114 jasoaldi iaz, eta Uraxe Ondunai. 125 kiloko kuadroari, iaz adina, 31 eman zizkion, 32 zilindroari, harri honekin ere, iazko lana egin zuen. Kuboari berriz, 23 altxaldi eman zizkion, kasu hontan ere iazkoa berdinduz, eta beraz harri bolarekin eman nahi altxaldi bat gehiago marka berria ezartzeko. Bizkorri ibili zen Lurretik Bizkarrera harria, Aimarrek helburua lortu arte. Zera ziluna pixketik janez, Ostolatzak gutxi amarazoik, gutxi lehen urtia baino jasolio gutxi, eta gu lehen urteko referentzia horrein dituk,
eta danak egin eustea, ez? Eta gero bolan albazan jasolio gehiago matea eta pixka freska binago, ez bolako. Erretangularra egin oso ondo ditu. Harri peritxan barra, 2 zentimetro moztu egarrik eta entramentu bagarra egin da, baina ena guztua ditu. Zegizatikan, hanka pixka karrau zitek eta baina pixka freska binago kubikon da bola egin bat mezulatik, ez? Hortxe dituzue, azken emaitzak, eta Aimar Irigoienen irria txapela buruan jarri ziotenean. Markarik hoberenak bereak dira, sasoian dago Errezildarra.